Euskara ikasteko gogoa beti azkar. Ikasbi elkarteak 40 urte ospatu ditu atzo Donibane Loitzunen Dukontenia parkean. Gaurko eta lehengo gurasoak bilduak erakaskuntza publikoan 40 urtez elebitasunaren alde egina izan den lana markatzeko. Biziki uros gira ikustea jendea hemen bildua 40 urte pasaturik. Eta beti gogo bera Euskara ikasteko. Lehen klase elebiduna 1983an ideki baldin bazen saran, elkartea 3 urte berantago sortu zen, Urruña eta Donibane Loitzuneko guraso eta erakasle batzu borrokatu ziren orduan, Euskara erakaskuntza publikoan onartua izan zedin. Pour répondre aux attentes des parents qui au départ ne voulaient pas devoir choisir entre l'enseignement public, l'école publique et l'Euskara. On a écrit l'histoire, tout est parti du Pays Basque, même pour les autres langues régionales. Et c'est vrai que ça a été semé d'embûches, mais en fait, à chaque fois qu'on a voulu nous tordre le bras, en fait, on nous a donné un nouvel élan. Baditugu 5.000 ikasle baino gehiago lehen mailan, 2.000 baino gehiago bigarren mailan, beraz garapen eder bat hori kopuru mailan. Eta geroztik lehengo ikasle batzu guraso bilakatu dira. Hori dut bihotzean eta niretzat Euskara da nire hizkuntza, eta da nire aurren hizkuntza ere bai, segitzen dute Euskaraz ikasten, eta hori ikasbide esker eskola publikoan egiten ahal dute. Gaur egun elkarteak lan egiten segitzen du Euskarak beti jauzi egin dezan erakaskuntza publikoan.